Bueno, euskararen atlasak eginikoak eta egitekoaken jardunaldi honen helburu nagusia zen gaur egun atlasgintzan Euskal Herri mailan, hau da ez hegoaldean bakarrik baizik eta hegoalde eta iparraldean atlasgintzan dabiltzan adituak edo aditutako batzuk behintzat elkartzea eta ikustea ze lan egin dituzten eta ze lan egin nahiko lituzketen etorkizunean, bai. Eta, en fin, ikastaro hauen mugaz gaindiko garrantzi ikusirik iruditu zitzaigun euskerak horren behartzula eta orduan gai bat tratatzekotan eta euskera desberdinak bertan sartzeko intentzioarekin iruditu zitzaigun atlasen inguruko gai hau interesgarria eta beharrezko izan zitekeela. Ez da bakarrik atlasak edo atlasen aurkezpen bat izan, baizik eta hizkera desberdinen edo euskalki desberdinen propietateak, berezitasunak, horien aurkezpen bat ere izan da, eta argi geratu dena da egindako gauza asko daudela, baina egiteko ere gauza asko eta asko daudela, bai? Orduan ez daude berdin landuak nik zer dakit, mendebaldeko euskalki batzuk edo herri batzutako hizkerak eta iparraldean ikusten ditugu zulo bat baino gehiago daudela. Eta hemendik ateratzen den ondorioetako bada, zulo guzti horiek betetzea garrantzitsu izango zela, ikusteko nondik gatozen eta nora goazen. Eta aldi berean garrantzia du neurri batean orain lan hauek egitea, ze badaude hizkera mota batzuk ziurrenik adin bati lotua daudenak, eta adindunak izateak esan nahi duna da euskera beraiekin galdu litekeela edo euskeraren zati hori edo hizkera hori beraiekin galdu litekeela. Eta hori momentu iruditzen zaigu garrantzitsua dela datu hauek biltzeko eta datu base bat eta atlasak egiteko, bai. Gero aldi berean garrantzitsua da ere gazteak ikertzea eta gazteen euskerak begiratzea eta ikustea nondik gatozen eta norantza goazen. Eta azken finean hori izan da pixkat kurtso hauen helburua edo jardunaldi honen helburua, atlasen aitzakiarekin Euskal Herriko euskeraren hizkera desberdinak eta euskera desberdinak ikertzea, ikustea ikuspuntu desberdinetatik. Dela sintaxia, dela atlasgintza, dela fonologia, dela prosodia, eta, en fin, helburuak lortu ditugula uste dut.